Eskualdeko herri gehienak bisitatu dituzte gaur Olentzero eta Mari Domingik. Laudion iluntzean egin dute kalejira. Bi ikaskinek mezu bat helarazi diete Aiaraldeko bizilagun guztiei. Oso urte desberdina izan da, aurrekoan ezin izan genuen egin, badakizu mundu guztia dakiz egoeran gauden. Tardun aurten zaiatu gara beste baldintzetan bazen ere egiten. Eta mezua betikoa, beti bihotzen izatea behartzuen egoeran dauden guztiei, gure behartzen izatea, ez? Bai, gero gure kultura, euskera goratu eta garatu, eta ere, animatu mundu guztia hurbil dadila gure haien kultura galdu gabe, gure kulturara hurbil dadila, errespetu handiz har dezala, eta guztien artean lagun diezagun, ez dakit nik, egoera hobe bat izateko.